Kaixo guztioi, bueno, aurreko bideoan komentatu genuenez, hemen goitugu dinamikako ariketa ezberdinak, hau ja izango da bigarna, eta ariketa honetan, ba, lehenengo aldiz agertu zaigu polea bat, eta ikusiko dugu polea bezalako, hau bezalako ariketak zelan ebatzi behar diren. Horretaz aparte, ohartu behar gara, hemen dauzkagula bigorputz, eta bigorputz daudenean, ba, bakoitzean idatzi beharko ditugu, ba, ekuazio ezberdinak. Goratu, gorputz bakoitzean beti egiten ditugula bi ardatz, ardatz bakoitzean ekuazio bat idazten dugula, ba, orduan, gorputz batean bi ekuazioa, bestean bi ekuazio, guztira atera bazaigu, lau ekuazio. Bueno, hau da, batzi behar dugun problema, datu bezala ematen digute, lehenengo gorputzak, bezatzen, oza, bere masa direla 10 kilogramo, eta bigarren gorputzaren masa izango da 5 kilogramo, eta artera behar du, bai, azelerazioa eta tentsioa. Ba, ingo duguna da, pausuz pausu jarraitu gure metodoa. Lehenik eta behin, ingo duguna da, gorputz bakoitzaren indar diagrama. Horretarako nola bi gorputz dauden, hemen jartzen dut bat, lehenengo gorputz egiteko, eta hemen marrasten dut gure gorputza. Bale, gorputz honek masa dauka? Bai, beraz, pisua izango du. Gorputz hau gainezal batekin kontaktuan dago? Ez dauka normalik. Marruskadura egoteko, egon behar da gainezal batekin kontaktuan, beraz ez dago marruskadurarik. Urrengo galdera, kanpo indarren bat dago? Ez da gertzen, beraz? Ez. Eta azkeneko galdera. Badukagu sokaren bat, erantzuna baiezkoa denez, orduan tentsio bat egongo da. Tentsioa goratu izan behar dela gorputzetik kanpora, eta izan behar da sokaren, soka dagoen lekuan, beraz, tentsio izango da. Horrela, hau izango da tentsioa, eta hau, parkatu, eta hau, pisua. Gorputz bat baino gehiago dagoenez, P azpi bat jartzen dugu. Galdera. Soka hau eta hau berdina da? Bai, berdina da. Imaginatu behar zuen polea, ba, soka hau inguratzen duela polea, eta hor dijarretzen du. Nola soka berdina den, hemen dagoen tentzioa eta hemen dagoen tentzioa berdina izango da, beraz, te bakarrak idazten dut. Bale? Bagoaz gure, bigarren gorputzera. Bigarren gorputz honetan, oso antzerako egora bat izango dugu, bueno, antzerako ez, behar den berdina. Pisua izango dugu, ez dago normala, pisua, PSPB, ez da normalik egongo, ez da ere marruskadura, eta tentzio bat egongo da baita ere gora, ez da? Oso, bikazuetan tentzioa gora egingo du, bale? Barduan lehenengo pausurekin bukatu dugu. Bigarren pausuan, bale? Imaginatu bar dugu sistema zelan mugitzen, bale? Honek dauzka 10 kilogramo eta 5. Zuek lotzen baldin baditu, zuek masa ezberdina dituzten bi gorputz, berdin jozein alturetan dagoan, eh? Bakarri pentsatu masa, ba, zein godu. Masa gehien daukana bera joan edo gora joan. Ba, nahiko argia da, masa gehien daukana bera joan godela eta masa gutxien daukana gora, ez da? Bera zoiek margozten ditugunean gure eskeman, izango dugu lehenengo gorputza bera egingo duela eta aldiz bigarren gorputza gora egingo duela. Marrastu behar ditugu bi ardatz, bale? Bai horizontala eta vertikala, eta hemen baitare horizontala eta vertikala. Azelerazioa vertikalan dagoelako, beraz, ez daukagu inolako arrazoik. Hemen I, X, eta hemen I. X eta I. Eta kontuz hemen honekin. Azelerazioa kasunetan bera doa, bai? Eta azelerazioa beti nahi dugu positibo izatea, beraz, azelerazioa doan norantzkoan, positiboa jarriko dugu. Beraz, hemen, bea, oza, beko parte izango da positiboa eta goikoa negatiboa. Eta hemen ezer ez daukagunez, eskumetik positiboa eta eskerra negatiboa. Eta kasunetan, nola gora doan, ba ez du gori egin behar, goikoa positiboa hartuko dugu, hau negatiboa, eta hau bai berdina, positiboa eta negatiboa. Eta horrek zer ikusi izango du, ba, ekuazioak idazterakoan. Eta hori izango da, gure urrengo pausu. Eta hemen dauka gure laugarren pausua, bale, ekuazioak idatzi behar ditugu. Bale, alde batetik hemen, iza ekuazioa. Lehenengo gorputzean idatziko dugu. Isa ardatzen ez dago inolako indarrik, ez dago zer, beraz, goratu, jartzen dugula, multzo utza. Beste alde batetik, I. Kontuz, hemen, azelerazioa bera doagola. Beraz, hemen, bera doamna, pisua, positibo izango da, bale? Normalean, pisua negatibo izaten da, baina kasunetan positibo izango da. P azpi bat positiboa, eta tentzioa, azelerazioan kontrako norantzkoan doan ez, negatiboa, minus T. Eta hau izango da, M azpi bat, bider, azelerazioa. Bi gorputzen azelerazioa, berdina izango da soka berdinarekin lotuta daudelako. Eta bigarronetan baitare, isa, multzo hutsa, eta iren kasuan, nola orain azelerazioa gora doan, orain T bai izango da positiboa, eta P azpi bi negatiboa. Eta hau izango da, M azpi bi, bider, A. Eta hau izango zen, logarren pausua. Orain tokatu zuko, osa egun izango da, ekuazio hauek, ekuazio sistema hau, tebaztea.
Horrelako problemetan, vale, egin duana da multzo hutsa, ba, eske hau ez da ekuazioa. Beraz, hau, zuzenean, ez dut hartzen, beraz daukaguna da ekuazio bat, bi ekuazio. Bi ekuazio eta bi ezagun, beraz, hau zau ondo doaz. Dauzkat bi ekuazio, bai, zinetan ezagunak behitu daukagun tentzioa eta azelerazioa eta tentzioa eta azelerazioa. Nola, bi ezagunak agertzen diren bi ekuazioetan ezin dezakagu zuzenean bat lortu. Ekuazio sistema bat daukagu hemen, ekuazio sistema, bai? Eta ekuazio sistemak ebazteko bagode hiru metodo. Berdintze metodoa, ordezkapen metodoa eta laburpen metodoa. Horrelakoetan, guk beti erabiliko dugu laburtze metodoa. Bueno, ingo duan lehenengo gauza da, hau berdina, berdina, baina kalkulatzen, bale? Amar bidera, bederatzen gozartzen da, lara, eta mazortzen minus t, berdin amar bidera, eta hemen t minus berrogeita bederatzi, berdin bost bidera. Bale, horrelakoetan, abertzen azaltzen izan, igual egiterakoan, bueno, batzuk igual zuzen ikusten duzue, edarto, ondo zuazte, beste batzuk ez baldin mauzu ikusten lasai, baina hemen, nola, minus t dagoen eta hemen plus t, bi ekuazioak batzen baldin baditut, oie joango dira, eta azelerazioak kalkulatu aldut. Beraz, hemen, logikoena izango zen, erabiltzea laburpen metodoa, ze bi ekuazioi hauek batzen baldin baditugu izango dugu, larogeita mazortzi, minus t, bai? Ari naiz, alde honetan, egiten orain, eh? Ezkerreko aldean, larogeita sortzi minus t, eta orain, hau egin barritut. Plus t, minus berrogeita bederatzi, eta orain berdintzearen bezaldean da, amar a, gehi, bost a. Hemen dauzkagu, bi t, minus t, eta plus t, egin artean joaten direnak, eta gertzen zaigu. Larogeita mazortzi, ken berrogeita bederatzi, berdin, amar a, gehi, bosta direla, amabost a. Jarraituko dut, emetik, hau da. Izango dugu, larogeita mazortzi, ken berrogeita bederatzi, berdin, amabost a. Egiten bali mauzue kenketa, emagozue berrogeita bederatzi. Berrogeita bederatzi, berdin, amabost a. Beraz, berrogeita bederatzi. Berrogeita bederatzi, zati, amabost, berdin, a. Eta horrek ematen du, kalkulatzen bali mauzue, nire madit, 3,26 metro zati segundu karratu. Hori da, azelerazio. Beraz, horretan dizuet, horrelako ariketetan, tentzioak betik nola, kontua da, kontatzen balizan arete, azelerazioa kontrako noranzkoetan daudela, tentzioa noranzko berdinean, beraz, bat aterako da beti negatiboa eta bestea positiboa, eta beraz, betik endu daiteke bat abestearekin. Eta horrelako poleak agertzen diren ariketetan, hau egita oso inteligentea da, edo modurik errazena. Egin daiteke ordezkapen egiten? Bai, bai, ekuazio sistemak beti ebatzi daitezke, hiru metodoak ere bilaz, baina karo, kasu batzuetan, bestetan, baina eskaz ere zailago izango da. Eta azkenik zein godu dut, ba, bueno, ba, hartuko dut ekuazio hau, bai, zinetan daukagun, larrogeita mazortzi minus t, berdin, amar, a. Baina, a jarri barrean jarri gaut, bider, 3,26, erraitik, garen izelako erabiltzen, hemen daukaguna. Beraz, amar bider, 3,26 da, hogeita mabi, 6. Larogeita mazortzi, ken, hogeita mabi, 6, berdin, plus t. Egin dudana, izan da. Hau, bergatu, hau, eraman dut bestaldera, eta hau, positibo bezala. Ekuazioak, eh? Egiten zuen lasairaz, egiten zuen zuen ez dela bat erzaia. Eta kalkulago egiterakoan, iria terezait, 3,63. Ez, itxaron, abertzen bat erratzen den. Iaterezait, 3,64. 3,64 newton berdin tentzioa. Eta, hau esango da. Eta baten bat, orain esan dezake, buf, zelako lioa, zelan egin duzun alde batetik azibitu. Espada laserera biliko dut. Zeran, bum, emetik, gero, bueno, baina horretarako da bideoa. Zuek eratu dezakezue, aurrera bota, atxera bota, eta horrela jakin dezakezue, zein den ariketaren prozedura. Venga, agur.